deitu dugu eta horregatik egin dugu Waka Festival bat. Eta zertan datzen? Adingabentzako festival bat da. Leku zabalean, non auzokideak ez dugu molestatzen. Eta jaiegunetan da, adibidez Halloween eta gaur. Etorri nahi duzue? Bai. Goaz. Begira, hau da webgunea. Beste festivaldi batzuetan online erreserbatuz duzue. Nola, gaur berandugoaz, beste zerreratik sartuko gara erreserberik gabe. Mila esker, gaur konpuntu dituzte, Gure lagunei esango diegu.